Bilaka Dantza konpainiak ikuskizun berria estreinatuko du gauntan Baionako antzokian. Bezperan izena du eta erleak izanen dira besteak beste protagonista. Dantzariekin egongo gara gaurko saioan. Arratsaldeon ikusentzuleok, Bilaka konpainiaren ikusgarri berria hitz egiteaz gain, ostirala denez asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Bezperan Bilaka kolektiboaren dantza ikuskizun berria urtarrilaren 24tik 29 Baionako antzokian. 8 dantzari, 4 musikari eta erleak protagonista. Bazen ere gogoa nahasmen klimatikoaren gaia, badena gaur egungo gai oso potoloa estenara eraman. Beraz, entzatu gira Euskal Herrian bazen tradizio zahar bat hartuz, bazena erlei, etxeko Andrea edo hiltzen zelaik, erlei erraten zen ezkoa eta eztia egiteko, argia izaiteko dolu momentuan, eta egiten dugu lako paralelo bat nahasmen klimatikoa eta tradizioaren artean. Bandera zen ere guretako, lotzeko egiten dugun guzia natural elementu bati edo simbolika bati, zentzua emanen ziona ikusgarriari barkatu eta erraten genuenari. Eta azkenean bai, fite dena eraiki genuen edo pentsatu genuen erleikin eta erlei esker eta zentrala da gure piezan eta jaken ematen gaituzte aintzinera beti. Azkenean, erleen presentzia bat dira pixkat gure piezaren jainkosak. Beti hor dira eta gure gainean dira eta haiek gazte talde hori beti bidea erakusten dute eta hor dira pixkat gizakia babesteko. Beraz, entzatzen gira aheman bat sortzen erleekin eta azkenean, biztan dena ez dugu kofoin bat ekarri eszenara. Eta publiko guti ukanen genuen. Baina entzatu gira, beti atxikitzen irudioi, figura argi bezala. Dantzarekin batera, kantua eta musika zuzenean. Erronka polita beti zuzenezko musika bada, lotura baita, lotura zuzena dantzariekin, bai tempoen erabakitzeko, bai momentuko giroa hartzeko, eta hori ezinbestekoa zauku. Beraz, holtza genian Europara tresna akustikoak, organikoak, perkusio batzuk, gitarra, violina eta sorkuntza, bakarrik sorkuntza. Euskal dantza tradizionala eta garaikidea egiten duen konpainia, Ilauna eta Gernika bezalako ikusgarrien ondotik, bezperanekin datoz orain. Etxean senitzen gira Baionako antzokian, eta egia da, azkenan lakuntasun puntu hori eta edo elgarrekin jotzeko usai horrek emaiten du, ikusgarriotan deliberatu dugu tresna guziak organikoak izaitea, eta izaitea ere bat-bateko tasuna, bai tempoen aldetik, bai batzutan strukturen aldetik, eta badira momentu batzu non bakarrik unean uneko bizitzen direnak. Bost emanaldi ditugu hemen Baionan, beraz, izugarrizko xantza da, guretzat. Eta gero bagoaz Pauera, bagoaz Gradinenera, bagoaz Poitierrera, frantziarentzat, eta gero hegoaldean badugu data bat Barakaldon. Baina esperantza itxoiten ditugu beste data batzuk, beraz, laster ejan ahalko ditu. Otsailaren 21ean izanen dira Barakaldon. Hego Akitaniako eszena nazionalaren aterpean egina izan den ikuskizuna, Daniel San Pedroren zuzendaritzapean. Egunotan gozatzeko parada beraz Baionako Michel Portal antzokian. Urtzaizen zuhaitzak landatzen izan dira berriki biztanle bat, zuhaitz bat kanpainaren kari. Euskal Herriko Laborantza Ganberak sustaturik, 900 arbola inguru landatu dituzte hainbat lekutan, Antzara mendi eta Laka inguruan. Berginila urtzaizarrendako ere, oian txiki bat sortu eta operazio hori hola abiatu da, urtzaizar bat, zuhaitz bat, bada hain 800 biztan egira urtzaizen eta hainbeste zuhaitz landatu ditugu Antzara mendiko kasko horta. Eta aurrekin ere pedagogia egitea izan da helburua, gaztainondoak, sagarrondoak, udareondoak, lizarrak eta aritzak besteak beste. Gomita luzatu du 3 eskoler, eta gu goizuntan tipiekin hemen gira arbolen landatzeko eremu batean, ari dira berriz arbolen landatzen eta gure laguntzarekin. Landatu dut
arbolak eta kendu dut arbolak ere. Ezagiko dituzte mainak eta pentsatzen dut eremu guxo bat izanen dela ondoko urtetan. Eta kontent izain dira ere ikustea beberek landatu dituztela eta zer eman duen eta hala. Inguruko ondare naturala baliozatu eta biodibertsitateari eta animaliei itzalguneak eskaintzea da xedea, besteak beste potokak, ardiak eta behiak, baita lurreko erosioa zaindu eta paisaia hobetu ere. Gain hartan egin dugu oian bat eta oianean aurkitzen diren landareekin. Hemen, badira, solan hemen bi parke dira, laka errekabaren bazterrean, eta hoai arte bi aldiz, bi belaunaldi, bi zurzuri belaunaldi pasatu dira. Biziki itzal ederra egiten zuten, egan behar da, baina arbol horiek badute bizi iraupen bat, eta hori pasat hasten dira usteltzen, eta ez dute bisatzen, eta bat batean erortzen dira, eta toki publikoa izanik, ez ginin lan hori bizi izan nahi, beraz, moztu izan ditugu, eta hoai da garaia, ari gira gaur landare horien ezartzen. Landatze hauekin, 112 tona zehobia txekiko dira 30 urtetan. Asteburuaren atarian beti bezala zonbait hitzordu, gomitak baititugu eskuin eta ezker zueri aipatzeko eta lehen geldialdia iduritzen bazaizue Ziburun eginen dugu, bertan bisintxoak ospatzen baitituzten ere Olaso. Hori da bisintxoak, lehengo asteburuan hasi ziren dagoeneko, baina asteburu honetan berriro ospatuko dituzte eta hainbat hitzordu hainbat zita eman dituzte, kontzertuak aipatuko ditugu, gaur arratsaletik goiti izango dira, arratsaldeko 8 goiti bertan plazan jarri duten xapito horretan 8:30 hobesan da, izanen dira Mirabe taldekoak, gaueko 10:00 goiti RTZ eta kolektibokoak, eta gauerditik goiti Panda Valium. Bihar talde gehiago eta kontzertu gehiago, arratsaldeko 3:30 goiti Iparraldeko Traineru desafio alenik, eta gero 7:30 goiti Puntugako Txelektro Txaranga dagoeneko ezagutzen ditugu, 8:30 goiti Maskak, itxasu eta bidarraiko taldea, gero gaueko 10:00 zategi, hauek ez dute aurkezpenik behar, ezagutzen ditugu 80. hamarkadatik horre dabiltza holtza trikiti doinuekin, eta gero gauerdian patxa mama ere izanen da holtza gainean, eta igandean hitzordu gehiago, goizeko 8:30 goiti golf txapelketa, eta ostean tanborra da izango da, goizeko 10:30 eta amaitzeko eguerdiko ordu bat erdietan, nola ez, herri bazkariarekin bisintxoei molde honean amaiera emateko. Nire eskerran erea, lehen hitzordua beraz hortxe Ziburun, eta Ziburutik guazen orain Ezpeletarat iduritzen bazaizue, antxe Ezpeleta biziki ezagutua, mundu osoan gainera biperrari esker, baina Ezpeletan bada bertze berezitasunik ere, Potiokaren egia ere bada, eta Potioka feriak ospatzen dituzte antxe aspalditik, eta bihar eta etzi dugu, aurtengo hitzordua, beraz goizetan Potioka azoka, merkatua, tratulariak eta dendenakan ibiliko dira, eta gero arratsaldez ibilaldiak egiteko parada izanen da Potiokekin, hori ideia ona eman dezagun aurrekin ibiltzeko, elbarrituen zatere ikastaldiak Potiokez ibiltzeko, beraz denentzat irekia den besta, merkatua, tokiko ekoizpenak nola ez, eta gero jatetxeetan bazkaltzeko parada ere bai, pilota partidak ere antolatzen dituztelarik, hori arratsaldez, beraz gauza frango, beti bezala, Ezpeletan, erran bezala, asteburu untan, Potioka feriaren inguruan larun bat eta igandearekin. Eta Ezpeletatik, guazen orain, Baigorrira eta Aitor Zabaleta. Bai, ala da, bertan uda gaua antolatu bai dute, negu betean gaude, neguko tradizioak ere pilpilean ditugu, beste maskaradak, libertimentuak ere laizter hasiko dira, kaskarotak, baina Baigorrin udaberriari salto egin, eta zuzenean udara joatea gonbidatzen gaituzte, saizea elkarteko
kideek hoxe antolatu bai dute, larun bat iluntzean uda gaua, jantziri joate eskatzen dute, Bixentenia etxean, eta horretarako izugarrizko taldeak, izugarrizko musika taldeak izango ditugu bertan, besteak beste Broken Brothers, hauek Iruñako taldea dira, 2006an sortua eta New Orleanseko atzoko eta gaurko kale musika eskaintzen digute, 2007 jada 5 disko plazaratu dituzte, eta jazz eta kale musika entzuteko parada izango dugu beraz, bai Gorrin, baina ez dira iruñarrak bakarrik egongo, eta beste Ista Clock ere izango dugu bertan, jada oso ezaguna dugun txaranga, eta baita DJ ia ongi esaten dugun Cross usteu dela Frank, edo zein gixaz, DJ bat ere bai esan bezala. Jantzita, mozorrotua jotzea eskatzen digute, negu betean udaz gozatzeko bai Gorrin. Hori, bai Gorrin beraz, hortxe, nahi duzuena egiteko ere, Ziburun ezpeletan bai Gorrin edo bertze, herri batean, eta hemendik gure agurra gogoratu igande goizean, hemen izanen garela ETB baten beti bezala goizeko 9:00 eta helduden astelenetik goiti berriz ere, 3 eta 10 inguru hortan. Jaun Andereak izan ontsa eta asteburuan. Dispara!